Amets gaizto baten murgildurik denbora gortua jadanik gaua iluntasuna, elmugazkatasuna, atzean utzinepan familia lagunak, betiko izango gogoan nire bila dira eta orain ezin da egin atzera bueltarik, aukeren artean ez badut aukerarik. Betidanik horroto izan dudan hori behartu gaute egitera, gora eta bera, ganera bandolakoa izango da nire maiera. Baite zaitu lastana, handitu zoazen bitartean, ibai eta aranak. Zoritxarreko zulo honetan, argia itzaltzen dutenean, bakartasun une hauetan, maite zaitu dala, zaitu dala. Zoritxarreko zulo honetan, argia itzaltzen dutenean, bakartasun une hauetan, maite zaitu dala, zaitu dala. Atxiloketa mehatxuak, inkomunikazioak, kartzelak batetik bestera, eta buelta sakabanaketa, 40 minutuko elkarrizketak, amaren begietan ikusten dudan maitasuna, zegan datorkiko gora, isolamenduan, hotza eta beldurra, kide baten oiua, animoan txatu nau, iztudik gaua. Horriak pasa eta urteak egutegian, egunerokotasunan borrokatu zalegia, kide etiko sentitzen dudan errespetua, patua, ona ekarri nindu